Gaur, Berango eta Getxoko zinegozio batu gara, hemen Mimenagan, proposamen bat egiteko. Mimenagako padura berreskuratu nahi dugu. Gaur egun, porlanez betea dago, naiz eta uholdeak sortzeko arriskuan egon. Gure proposamena bestelakoa da, natura eremu bat, arnasgune bat sortzea. En estos momentos esto es un espacio degradado y se quiere construir en aras de un urbanismo que está llenando nuestro pueblo de viviendas. Habrá que recordar también que el urbanismo incluye zonas verdes y esta es nuestra propuesta, crear aquí una zona verde. Proposamena parke natural bat sortzea da. Horretarako, bertoko basoa landatuko genuke eta putzuak sortu. Putzu horiek saihestuko lukete uholdeak gertatzea. Uste dugu hirigintza egiteko beste modu bat dagoela. Horregaitik, Mimenaga ekologikoki berreskuratzea proposatzen dugu.